entzun ditugu nun nahi murrizketak eta austeritatea, eta noraino eta UEUko jenderen gana eraino ere ligatzea. Baina kasualidadea da, ez da, UEU euskera saditzen den erakundea daukagu, eta egurra erabatekoa, hau da, 0. Eman zuten diru laguntza 0 geratu da, ez da. Bueno, ea gai izango naizen pixka bat nire buruaz argitzeko zuekin. Lasai, gauza bat ulertzen ez baduzuenik ez doka problemarik errepikatzeko. Dela, hemen daukazue, blog honetan daukazue, honek epatu du 2006, eta horazi nintzen ni, ia 200 sarrera daude, baina, nolabait gaur epatuko dudan muina, 2009ko abendutik aurrera daukazue. Ea gai izango naizen urte bukaren baino lehen hori liburuska batean jartzea eta honela. Eta publikatzen ez bada jarriko dut Googleen doainik eta nahi duenak sartzeko eta ikasteko. Kontua da, zabaltzea kontua, ezta? Bueno, sarrera gisa. Hau, hemen daukazue eta hemen nire e-maila. Problemari baldin badaukazue, inolako problemari gabe, zuen dudak eta honela bidali, eta gai izango esaten banaiz, erantzuko dizuet. Beti izenarekin, hau serioa da, hau unibertsitate kontua da, benetan ez da kontua jartzeko hor ez izen bat, eta halako mostrokeiak botatzeko edo gauza ona botatzeko, baina ni prest nago benetan zuekin eztabaidatzeko tenela. Bueno, laste atxatuko naiz, ni ez naiz gai hemen egoteko ordu bete, zuek bai, baina ni ez. Bueno, bi gauza. Ezagutu genuen kapitalismo mota, hau da, 20. mendeko kapitalismoa, bueno, zeuzkan bere urrezko aroa, eman dezagun 1960-tik, urrezko konbatxo artean, urrezko estatu batuetan eta konpainiaz, hemen urrezkoen hemen egurrezkoa zen, Franco denboran eta ez dakizer, eta ni bat eskerrekoa naiz, santurtxarra naiz, eta ezagutu du greba horrak eta barruze bat, ez? Baina kapitalismo hori ikestzeko zegoen jende interesgarri bat, eta zenbaituekin alako marxista heterodosoak edo marxista kritikoa aritu ginen zerbait ulertu naiz, ezta? Gero 1980an mostru berri bat agertu zen pixka bat burua. 1980an mundu mailan egunero mugitzen den kapitala $2 bilioi da, egunero. Bilbao, $2 bilioi kapitala. Ukitu gabe ekonomia, hau da, espekulazio utzerako. 1980an. Hor bat zegoen Amerikar kenestar bat, James Tobin, eta berak publikatu zuen hil baino lehen, 1978an, halako artikulu berezi bat, nun agertzen zen tasa bat, ezta? Lero, ezaguna izan da, Tobin tasa edo Tobin zerga. Hau da, ez genekien, edo ni ez genekien autori horiek ez egiten zer egin olako mostroekin, eta planteatu zuten, bueno, mostro horrek, mostro finantziario, espekulatzaile horrek, etozen baldin bada, edozein herrialdetara pizka gure monetarekin jolasteko, eta modu harin batez aberasteko industria eta ekonomia erreala ukitu barik, ordain dezala zerga bat, Tobin tasa ditzen denen. 1978. Mirarien bidez, hemengo eskerra, edo hemengo batzuk aurkitu zuten gauza hori 2002 garren urtean, urtea pasata. Naiz eta berak James Tobin horrek esan kontuz, hau da adabaki bat, hau da partxe bat. Ez daukago teoriari, orduan, baldin badator eta gure monetarekin jolastu nahi badu, gutxienez zerga bat, izun bat. Baina, ez dago beste modurik kontrolatzeko. Orduan, hori zen nolabait, aldaketaren hasiera. 1980an agertu zen liburuzko oso interesgarri bat,
ingeles sozialista batek idatzita, Stuart Holland, merkatu ez komuna, uncommon market inglesez, merkatu ez komuna. Pentsatu, 1980an, elkarte europeoa, merkatu komuna, otake, ortodoxia guztia, sartu behar da, bestela ez daki zer, eta bestela daki no. Eta nun eta, nahiko jentzi zegoen batek esan zuen kontuz. Hau ez da merkatu komun bat, hau da merkatu ez komun bat. Non, enpresa handiak eta banku handiak izango dira irabazleak. Hau da, merkatu berezi bat, enpresa handientzako, nazioarteko eta enpresa erraldoientzako, eta banku handientzako egindako esparru berezi bat. Hori berria zen, hori ezberdina zen, hori beste kontu bat zen. Orduan, ekonomia realean, hau da, industrian aritzen diren enpresak, bitan banandu dira, 1980tik 1980 da, eta gero eta gehiago. Nola bait, alde batetik enpresa ertainak eta txikiak, eta enpresa erraldoiak eta nazioarteko enpresa. Ez da gauza bera, IBM lan egitea edo taller batean lan egitea. Ez da gauza bera, Euskal Herriko dauzkagun, ustez gauza oso interesgarri bat, enpresa ertainak eta txiki askotan lan egitea, edo telefonikan aritzea, edo Iberdrolan aritzea. Eta ez esanik ez, halako nazioarteko enpresa erraldoi bat. Orduan gero aipatuko dudanean zergak, hori kontuan edukitzekoa da. Hau da, mundu industriala badago, egon badago. Emango dizuet datu bat, hemen dagoelako. Mundu mailan, ekonomia errealak, hau da, benestan industrian mugitzen dena, 45 bilioi eurokoa da urtero, 45 bilioi. Finantza ekonomian, 3.455 bilioi. Hau da, 80 piku bider gehiago. Eta bigarren honek ez du ikutzen ekonomia. Bigarren hori bakarri da espekulaziorako. Saltzeko eta erosteko. Ordan, adituko gara, bigarren horretez. Beraz, argi, mundu mailan, baita Euskal Herrian ere, badaude industria, badaude enpresa txikiak, enpresa ertainak eta enpresa handi batzuk hemen Euskal Herrian, baina mundu mailan badaude oso handiak, batez ere monopolioak eta oligopolioak, prezio jartzen dute, hor konpon marianton merkatua, prezio jartzen dute nahi dutelako, indarra dutelako. Eta besteak ez. Besteak daude nolabait, ea zer gertatzen den. Eta etorri zaigu, krisia delako hori. Bueno, berriena eta hori da gure tesia. Gure esan edut nik erabiltzen ditu dalako Amerikan, Australian eta bolako jendieldea, ezta? Induzitua izan da, hau da, provokatua izan da. Hau ez da Marxek edo Marx eta gero ekonomilari heterodoxoak edo segundu bat. Bueno, austeritate eta murrizketa hori badakizu, hori da nun nahi entzuten dena, politikariak asmatu dute, etorri zaie austeritatea eta murrizketa jota fuego. Eta luan baina, zergatik austeritatea, zergatik murrizketa, nondik etorri da, zerutik etorri da krisia? Badakizu ez, Marxen denboran, 19. mendean, esaten zen kapitalismo anarkikoa zela, eta luan noizean behin agertu behar ziren krisi batzuk, eta gero birmoldak, eta ez dakiz zer. Bai, denbora hartan, nun nagusiak ziren enpresa txikiak, baina hori daude ez enpresa handiak, baizik eta kapital izugarri bat, monstru izugarri bat, bere burua elikatzen duena eta enpresa munduan eta industria munduan okitu gabe. Eta mozkina, profitak eta negozioa hor da. Nahi buduzue pixka bat, batzuk badakizulako, nahi baduzue Marxen eskematxoa erabiliz, Marxen eskemazen MCM prima, hau da dirua, nolabait produktu bat saltzen da prezio handiagotan, eta hor agertzen da mozkina. Orduan hor, nahi baduzue sartu plusbalioa, eta ez dakizu. Baina Marxek ere, denbora hartan, 19. mendean analizatu zuen kapital finantziarioa edo usurasko kapitala. Eta berak esan zuen, ez badago beste modu bat. MM prima, hau da, nik zuri
lusatzen dio diru bat, eta zuke horrendu behar didazu diru hori gehi interesak. Ikutu gabe industria. Marxek, 19. mendean pentsatu zuen, bueno, harritzekoa da, interes horiek metatu egiten dira, eta orduan hori bere burua elikatuz joaten da, baina Marxen kontua zen edo Marxek uste zuen, kapital handi hori joango zela inbertsio industrialera. Bueno, 19. mendean eta ezin eskatu Marxi ezin aurreratzeko etorriko zena. Gaur egunean bigarren honetan gaude. Gaur egunean M hori M prima bilakatzen da, gero eta handiago, interes konpostuaren bidez bere burua erikatzen du, noiz arte, noraino, lehertu arte. Amerikar batzuek, eta gero jarriko dugu, gaur bertan jarriko du unaik itxaldi hori bere modu formalean, idatzi eta ez dakiz zer, jarriko du UEUko otarrean deitzen dena, edo bestela idatzi niri eta bidaliko dizuet, gaur gauaz ez baina bihar goizean, eta horak etzen dira, Amerikar batzuk, Mosler izeneko bat, Randall izeneko bat, emakume bat, Kelton izeneko bat, Australiar bat, Mitchell izeneko bat, horiek aspaldian, 2006tik aurrera, zen zuten kontuz, hau lehertuko da. Ezinezkoa da, onelako monstru edukitzea, lehertuko da. Badakizu ipuin hori, ez da, Otsoa eta Unai eta Unain, eta Otsoa etorriko dela, azkenean lehertu egin da. Lehertu egin da, baina bankariak lasai. Bankari bazekiten, zertan ari ziren. Ea, Faire. Segundu bat, Hain zaila da ulertzea, ez da zaila ulertzea, benetan, ekonomia ez da zaila ulertzea, kontua da, zaildu egin dute. Oso, nolabait, monstrua estali. Eta gero, merkatuak, eta hitz politoriek, ez dago egiten bidirik eurotik kanpo, Europa paradisua da, Europa da babeslea, eta hitz hori guztiak, eta gero, austeritatea, austeritate murrizketak, ez da zaila, aleginduko naiz hori, frogatzea. Zeinek edo zerk sortu du. Hau da berria, tesi hau berria da. Hau ez da ohiko krisi bat, nolabait gertatu izan dena, 11 baldintza ezberdinengatik eta kapitalismo mota berri hori ez dela gai hori kontrolatzeko, eta orduan noizean behin agertzen dira, badakizu, eskundea, gero berantza eta gorantza, ez da gauza hori. Hau izan da gorantza, pum, lehertu arte. Eta orduan onela joan da, eta onela. Eta gero berriz onela. Bultzatuta, zergatik, jainkotu egin ditugulako guk bankuak. Guk jainkotu ditugu bankuak. Eta banku handiek, Ipar Ameriketako banku handiek, Wall Streeten daudenak, ikaragarrizko boterea daukate, ez bakarrik egiteko nahi dutena, baizik eta politika mailan edukitzeko nahi dutenak, bai banku zentralan, hango banku zentralan, bai gobernuan. Orduan, horiek izen eta bizena daukate. Eta hori bazekiten, saltzen ari zena zen alde batetik airea eta beste aldetik zaborra. Zabor hutsa. Goazen pizka bat aurrera. Zergatik esaten dut nik krisia induzitoa izan dela. Monstru hori, hau da, finantza munduan aritzen den monstru hori, Faire da akronimo bat inglesez, insurance asegurua, eta real estate, edo egiezien erreala, hau da hipotekarako eta lako gozera. Oda, zer egin dute horiek? Jadanik existitzen ziren aktiboak, saldu eta erosi, eta saldu eta erosi, ezer berririk kreatu barik. Askotan zaborra zen, eta bazekiten. Baina nola, ospe handiko bankoak ziren,
horiek saltzen baldin badituzte nolako aktibo, eta jende ospetsu batzuek erosten baldin badituzte aktibo horiek, horrek esan nahi du aktibo horiek benetako direla, benetak errealak direla, hor dagoela nolabait aberastasuna. Airea, ze saldu dute? Opzioak dira, akzioak erosteko aukerak, derivatibak, aukeraren aukera, eta abar luze bat. Azken hori zer izan da, aire hutsa saltzea. Baina nola guztiok, pentsatzen dugu, onelako jendea oso serioa dela eta badakitera zertan ari dire, erosi behar dugu. Erosi behar dugu ahi saltzen dutena, eta gu gara orain Europako bankuak, eta nola Ameriketan urteetan banku zentralako nagusia zen erain Grespan, esan zuen hori ona zela, hori saldu eta erosi nolabait atera zen mozkinak eta profitak, orduan ona zela. Orduan, erosi eginda, ez bakarrik airea, baizik eta aktibo kutsatuak, aktibo toxikoak deitzen direnak. Eta hori guztia ona baliz bezala. Saldu egin zutenak gauza hori, bazekiten atzean ez egoela ezer, ala aktibo toxikoak. Eta ala ere, martxan. Eta ala ere, bost biderbi, 10 bilioi euro egunero eta handituz doa, ekonomia erreala okitu gabe, baina erosita saldu. Hoiek, nik maizutza dauzkaten hoiek, Mosle eta hoiek esan zuten, kontuz, hau ez zinezkoa da. Ari zarete, haizea, saltzen eta erosten, gainera hor inflazioa sortu zuten, gero eta peso handiago, inflazio horrek ere, bazeukan nolabait eragina inflazio normalarekin, komatxorte normalarekin, hau da, erosteko benetako produktu bat, handitu egiten zen presioa, baina besteak induzitua, lehertu arte, ezta? Udan, alde batetik bazekite, froga ikaragarri bat, ni ez naiz bat ere, polizia zalea, bat ere, baina, FBI-koek, eta hor dauzkazo gero link bat, esteka bat, FBI-koek esan zuten, badauzkago frogak, horiek saldu eta erosten ari dira alde batetik airea eta bestetik produktu toxikoak, aktibo toxikoak, zaborra. Eta nor sartzen da horien kontra? Ze horiek badauzkate, nolabait, salatuak izan ziren eta FBI-koek salatu, baina haie daukate abokatuak, eta daukate gobernua, eta daukate ez daki zer, eta daukate ez daki nor, eta daukate ez daki zer. Baina salaketa egon da. Inglesa ezagutzen baldin baduzue, linkak agertzen dira, sartu eta patxadaz irakurri. Izugarria. Hau da, egin dute nahi izan dutena. Okerrago. Egin dute nahi izan dutena. Eta haiek, bankariak, zulo beheltzean sartuta ekonomia, noren gana jo zulo hori estaltzeko, gobernoren gana. Ipar Ameriketako banku zentralen etara. Eta banku zentralak esan, noski, nola zuek zarete oso importantia ekonomiarako, eta zuek erortzen baldin bazarete, zuek desagertzen baldin bazarete, ekonomia da desastre bat, guk emango diogo diru. Alderantzizko sozialismo. Hau da, aberatsak gero eta aberatsagoak, pobreak gero eta pobrea zentzu zabalean, jende xea, langileria, enpresa txikiak eta ertaina. Ikaragarria, sinistu ala ez, badaude datuak, nun nahi daude datuak, nun nahi, Ipar Ameriketan, gero itzengo dut Europari buruz, eukarragoa da Europan, eukarragoa da, erosi dugulako, alako zaborra eta alako goza. Urduan, nire tesi nagusia hau da, hau ez da, ohiko kapitalismoak eta ohiko gaizto horiek, kontrolatzen ezin dutelako ekonomia bat, hori sortzen den, nolabait, haien arteko krisi bat, ez. Induzitua, nahi dutelako, bazekitelako, oso importantea zirela, bazekitelako behin joan ez gero Ameriketako banku zentralera eta noski Ipar Ameriketako gobernura
diru laguntzak ongo dira, diru laguntzak izugarriak izan dira, ikaragarriak izan dira, eta noski, diru laguntzak eta aldi berean, beste aldean, mosketa, zera austeritatea, langileentzako, enpresa txikientzako, hori gero, orain ikusi dugu, handik 2 urtera Europan. Europan orain ikusten ari garena, Ipar Ameriketan gertatu zen orain dela 5-6 urte. Ez da berria pizka jakinez gero. Orduan, faire mekanismo hori erabili dute. Berriz, finantza, aseguro etxeak, aseguro erakundia parkatu, eta hipotekarako gauzatrak. Espainiari estatuan gertatu da, batez ere hipoteken kontuan, eta lehertu daiteke nun nahi, segun nola erabiltzen da. Orduan, bi ondorio nagusi. Alde batetik, inflazio ikaragarria, inflazio induzitua ikaragarria, eta inflazio ere, gero, produktuerako, eragin bezala, beraz, guretzat gauzak erosteko garestiago, baina inflazio induzitua batez ere finantza munduan, batez ere monstru horretan, bere buruaz elikatzen duen monstru horretan, bere buruaz jakinda elikatzen duen monstru horretan, eta ez zaila importa. Ipar Ameriketako banku erraldoi horiek, behin diru finantza, diru laguntza, kaso eta gero, gauza berbera egiten ari da. Datuak, irakurri lasai, eta hor daukazue linkak eta estekak, eta gauza berbera. Zergatik aurrean ez dagoetelako, zer? Egin dute nahi dutena, nahi duten moduan. Orduan, noiz bukatuko da krisi hori? Haiek dute bukatu, Haiek bizi da primeran. Gutxi gora bera, esaten dute, Ipar Ameriketako, Europako eta nolabait lehen munduko estatu guztietan, 110 gero eta hobeki bizi da. Inoiz baino hobeto bizi da. Eta beste 80, nola bizi garen. Lan baldin badugu, baina langabetu asko, gero eta gehiago, enpresak ertainak eta txikia oso gaizki. Zergatik, kredituak, beste puntu importante kredituak. Hau da lehen, aipatu dut, nolabait irtenbiderako zergak, orain kredituak. Kredituak egon dira, noski egon direla kredituak. Kredituak ez daude etxe bat erosteko, eta langile baldin bezala, baina kredituak, espekulatzailak nahi izan duten beste izan dute. Kredituak zaborra erosteko, kredituak airea erosteko, honela egon da. Bankuak egon dira, hoiekin jolasten, hoiekin espekulatzen. Zestaban eman nuen olako gauza bat, eta langile batak esan zidan. Nik nahi nuke jakitia segertatzen da nire aurrezkierekin. Hori da beste gauza bat, Marsek aurrikusi ez zuena, baina Mars da 19. mendekoa. Zer gertatzen da zure aurrezkiekin? Zure aurrezkien nun daude, bankuan, banku horiek, kaja laboral horiek edo bestea eta bestea, zure aurrezkiekin jolasten ari dira, espekulatzen ari dira. Harri-garria. Oda, espekulatzen ari dira nun nahi, baina espekulatzen ari dira, badago bat oso famatua, George Soros, Hungariarra eta Ipar Ameriketan dagoena, eta bera izan zen gai, 2000 baino lehenago, izan zen gai, Bretainia handiko libra esterlina kolokan jartzeko, persona batek. Aparteko informazioa zeukalako, eta zer egiten zuen, goizan erosi ez dakinun, Tokion, eta arratsaldean saldu gauza bera, presio handiagotan, Frankfurten, eta gero handiko ordu batzuetara New Yorken ez dakizen. Ikutu gabe. 2 bilioi hori, 2 bilioi hori bueltak aritzen direna, hoiekin jolasten. Eta horiek gai izan dira, zenbait monetatan kolokan jartzeko, lurperatzeko beste. Horrezagatik, zetorren, James Tobin izan zuen, etortzen baldin badira, nire moneta jolasteko gutxienez, zerga da, multa bat, izun bat. Baina hori handituz joan da. Orduan, kredituak egon dira. Baina kredituak izan daitezke, kredituak industriarako, hau da, produziorako edo espekulaziorako. Bigarren apuntea, ondorioetarako eta irtenbidea ikusteko. Kredituak kontrolatu behar dira. Hau da, bankuak kontrolatu behar dira. Batzuk izan duen, nazionalizatu. Baina nazionalizatu egiten badugu eta gauza berbera egiten, kredituak kontrolatu behar dira. Kredituak izan behar dira produkziorako.
ez espekulaziorako. Ez dakin nongo irla paradisu fiskal eramateko. Ez, kredituak egongo dira, baina produziorako. Eta gure herri bezalakoa, herri txikia, nun gehien batez dakizuen bezala, enpresa ertainan, enpresa txikia, edo eta bezalakoak kredituak hidrolaguntza behar diren, hor inbertitu behar da. Arlo publikoan eta arlo pribatuan. Horariko nahi arlo publikoan. Baina, importantena, kredituak inbertsiorako. Eta inbertsio ere ez da gauza bera, mostrokeri bat, halako proiektu faraoniko bat, edo herriari, edo eskualdeari, edo ez dakiz zer, hori promozionatzeko behar den diru laguntza edo inbertsioa. Beraz, alde batetik zerga, bigarrena, kredituak, diru egon da, diru pilo bat. Zema diru emango dio orain, Rajoy baiek sortu duten mostro hori, diru bat dago. Baina diru hori zer, berriz ere, ez bakarrik estaltzeko haiek sortu duten zuloa baizik eta berriz gehiago egiteko. Orduan kontuz faire delako horrekin, kontuz diru espekulatzaile horrekin. Estatu batuetan, gero sartuko naiz Europan, Estatu batuetan gertatu da hori eta gehiago. Eta esan bezala, nahiz eta diru laguntza erraldoiak, izugarriak, nobera ez dakizen bat zero dauden, gauza berberaz egiten dute. Zergatik, ez dagoelako aurrean, ez dakizen, ez dagoelako. Ez dago ez eskerrik, ez dago ez pentsamendurik, ez dakizen. Eta batzuk zaten, ez gau, krisi hau krisi sistemikoa da, krisi totala da, baina nik lan gabe. Krisi totala nahi, baina nik nire lagunak ez da, eta batzuk aberazten. Ez dago hor mekanismo bat, ez dago hor halako jende kritiko bat hori ikusteko, zer egin daiteke? Parendiz artean, Islandia? Islandiari buruz oso gutxi agertzen da berrietan, oso gutxi. Badakit, Islandia txikia dela, 300.000, Islandian gu bezala egon dira sartuta saltza horretan, pasekoeten hiru banku nagusi, hiru banku horiek erosi zuten zaborra Holandako banku handiei eta Britainia handia banku handiei, eta Islandiarrek ere sartuta egon dira, baina Islandiarrek sartuten nahikoa da. Eta nahikoa da oso horra da, esatean nahikoa da. Behar dira obarioak eta posturak esateko nahikoa da. Guk ez dugu ordainduko bankue sorturiko naita zorra. Ez dugu! Eta mehatxuak, terroristak zirela, putxura joango zirela, ez dakiz zer, infernura joango zirela, orain, Islandia ez da paradisu konto, baina Islandia, askunde ekonomikoa, pizkanaka pizkana, bado aurrera. Parentis artean, Islandia ez dago euron, Islandia dauka moneta propioa korna deitzen dela. Moneta propioa eta krisia eta gora berak. Gobernu subirano batek izan behar ditu moneta propioa, moneta hori gero truken merkatuan flotatu egiten da eta beste monetarekin erosita egiten da, baina moneta propioa, politika fiskal propioa, eta hori da gaur egunean kasurako Europa osoan ez dagoena. Gauza bada edukitzea eta gero beste gauza bada hori ongi kudeatzea. Une honetan, Estatu Batuak, Kanada, Britania Handia, Australia, Hego Ameriketako estatu askotzok, hori dira subiranoak. Badaukate moneta propioa, badaukate fiskalitate propioa, beste gauza bada nola erabiltzen duten, ezta? Europan, Suedia da. Ondoan, txikiutxu hori dira, Islandia. Zer suposatzen du honek? Hori pizka bat teoria da. Moneta ez da, dirua ez da gauza material bat. Dirua da, elkar harremanetarako aktibo pasibo bat. Nik sor dizut, nik ematen dizut zerbait, zuk sorri dazu niri. Da erlazio bat. Baldin eta badago aktibo, badago pasibo bat. Baldin eta badago zorra, badago baten bat, moskina daukana, profita daukana. Orduan,
zor handi hori handitu denean, hau da, faire delako hori handitu denean, eta zorra gora eta gero eta gehiago, aktibo horiek, airezko gauza horiek edo aktibo horiek, saldu egin ziren. Beraz, batzuk zordun ziren. Beti, hau da, bankure jaten basara bat akizu, ekatzen duzu mailegu bat eta zu zor diozu. Bueno, gauza bera. Kreditua, usatzen badizute, kreditua izan daiteke zera jolasteko, espekulatzeko edo gauza industrian esatzeko, baina eskatzen baldin baduzu zor dago. Orduan, izan dugu era berean, alde batetik inflazio ikaragarri bat, lehen esan dudan moduan, gehi zor, eta zorri ordaindu behar zen, ezen ordaindu ez zegoelako, beraz langabezia, beraz depresioa batera. Ez da lehen aldiz gertatzen dena, baina hau bai da berezia. Alde batetik, nola bai dirutza ikaragarria, baina industria ikutzen ez duena, eta industrian langabezia, zergatik, diru sarrerak ez daudelako. Hau da, eta zor horiek ordaindu behar ziren. Nola ordaintzen dira zor horiek? Oso erraza. Diru publikoa emanez, dirutza. Gehi, eta hori da, hirugarren mundu gerla Alemaniak irabazten ari dena kainori gabe, gehi, murrizketa arlo publikoan, murrizketa heziketan, osasungintzan, eta barluze bat. Orduan, nondik dator lehengo murrizketa eta austeritate hori? Nondik dator? Krisitik. Krisia ordaindu behar da. Eta bankuek, jainkotu ditugun bankuek, joan dira nora eta, Ameriketan orain, gero Europa, joan dira nora eta Ameriketako Banko Zentralera, noski, gobernura, eta gobernuak eman dirua. Baina zorra, eman dirua, baina zorra ordaindu behar zen. Nondik? Austeritatea, zerbitzu publikoak kendu, arlo publikoa iaia desagertu, enpresak eta kaleratu jendea, alokairu gutxiago eta barluze bat. Hori nun eta lehen munduan. Hau da, urtetan, nola bai, komatxo artean, sozialdemokraziak eta gobernu horrerako horiek, sozialdemokraziak komatxo artean, lotutako hainbat eta hainbat abantai, orain mosten ari dira gauza guztia. Baina ondorioa da, ez kauza. Kauza da krisia. Krisia induzitua, nahita, apropos eginda, nortzuek, banku nagusiak eta Ameriketako Banku Zentralaren bidez. Hori onela baldin bada, beste modu batez plantatu behar dira gauza. Horren dela bi urte, esan dizuen nola, 2009-tik aurrera, blog honetan daukazu nik esango dudan guztia eta gehiago. Baina horretik, zegoen nila guztia, bi liburuzka publikatu zidaten, bi liburuzka, finantza kapitalismoa. Hau da, kapitalismo berri batean gauden, finantza kapitalismoa. Finantza kapitalismo horrek zeharkatu du guri bizitza osoa. Osoa. Enpresan, kalean, negoziotan, kreditutan eta abar. Tesi nagusia da, beste tesi nagusia da, kapitalismo berri horrek irentzi dituela, manipulatu dituela, ustiatu dituela, esplotatzen dituela, langileria, jende xea, enpresa txikiak eta enpresa ertainak. Beraz, adi, sindikalistak, baldin badago baten bat, adi, beste mezu berri bat. Monstro berri horren aurrean, nahita ez, akordio berezi bat egon behar da, langileria eta jende xeen artean, eta enpresa txiki eta ertainen artean. Are gehiago, gure herri bezalako batean, txikia delako, enpresa ertain eta txiki asko, enpresa handi gutxi, enpresa erraldoi eta nazioarteko gozo gutxi. Orduan, aurrera atera ahal izateko baldintza bat, minimo, beharrezkoa. Nola edo hala, akordio estrategiko bat ez biharko, nun dena planteatu daiteke. Alokairuak, mozkinak, lanuzteak, lan egiteko kondizioak, eta abar luze bat.
Mostro horri berdin zaigu zer gertatzen zaigu guri. Ni enpresa txikiko banitz, edo ni enpresa ertaineko banitz, edo ni langile banitz. Berdin zaie. Haien zelai, joko zelaia beste bat da. Espekulazioa da. Berdin zaie. Eta desagertuko balira, Afrikardia, berdin zaie. Egongo dira baten bateko, baina bida behar dira, kontos, bida natura behar dira, petrolio behar da, baina egongo dira. Almatuko dute, ez dakiz erekin dute. Baina jendea berdin zaie. Espekulazioa utxa. Beraz, kapitalismo berri hori onelakoa dela, onartzen baldin badugu, eta onartzea da kontuz, baina ikasi behar da, ikusi behar da, hori onela baldin bada, zer egin langileria oroak, zer egin enpresa txikia oroak, eta zer egin enpresa ertainak oroak. Baldin eta, gure tesia den moduan, hori zapalduta daude, guztio zapalduta daude. Produziorako beharrezkoa dira, zera kredituak eta kredituak desagertu dira. Kredituak daude bakarrik beste munduan. Orduan, lortu behar da, nolabait, halako akordio amankomun, baina estrategiko bat. Hori, bai Europan, bai Ipar Ameriketan eta bai Euskal Herrian, eta Ipar Euskal Herrian. Gauza berria. Europa. Hemen gauza txarra bat dira. Jasango dizu esatik. Adam Smithen esku ikustezina ipuin bat da. Gaur egunean merkatuak aipatzen direnean, merkatua dira oso ospetsuak diren pensio fondoak, inbertsio fondoak, eta ez dakiz zer, nolabait espekulaziorako egoten diren nolabait erakunde berriak. Eta hori berdin zaie. Hau saldu eta erosi egiten dutena da, ere aipatutakoa. Akzioak, obligazioak, opzioak, derivatibak, airea. Ez da gauza bera, akzioa aipatzen dudanean ez da gauza bera, 19. mendean badakizu bursa, 19. bursa, eta orduan akzioa, gure aitona bazeukan akzio bat, orduan bazeukan enpresa horren zati bat, ez, horrein badako akzio bat, eta akzio hori da, ez dakizu enpresa hori dagoen ala ez dagoen, ez dakizu benetan dagoen ala ez dagoen, ez dakizu zabor lan den, eta erosten duzuna da ez da akzioa da, akzioa erosteko opzioaren, ezarrez, airea, zugarria da. Negozio totala, absolutua. Eta horrean ez dago ezer. Europan, okerra. Europako banku handia zer egizuten. Bueno, gu jainkoa gara, baina klaro ez gara Wall Streeteko banku handia bezalakoa, baina haiek egiten baldin badute negozio handia egin dute eta beraztu dira, eta gero eta beratzako bihurtu dira, eta Greenspan egon bada, Amerikatoko Banku Zentralak izanez, hau egin behar da, saldu eta eros egin behar da, eta horako gozak egin behar dira, guk ere, erosiko ditugu. Zer erosi ziren? Erosi ziren bari, airea, edota okerragoa, aktibo tosikoak, Europan, Euskal Herrian ere bai. Ordan, karo, gauza bera, zer egingo du, Banku Zentralera joan, baina Banku Zentral, Euskal Herrian ez dago Banku Zentralek, Espainian bai, Frantzian ere bai, baina Banku Zentral horiek nagusia da Europako Banku Zentrala. Ez ditugu bakarri jainkotu bankuak. Jainkotu dugu, hiperjainkotu dugu Europako Banku Zentrala. Europako Banku Zentrala da banku independente bat. Euroak jaulkitzen dituena. Nahi dituen beste. Eta independentia da. Hori ez da inun gertatu. Ez da gertatuko ere ez. Eta zer gertatu da? Kasurako, Ipar Ameriketan, Banku Zentrala dago parlamentuaren menpe, hau da gobernoren menpe. Edo Australian, edo Etenian dian, edo Islandian, edo Suedian. Europan egin gudu gauza berri bat. Hau da, etxea teilatutik hasi. Eta lehen da bizi Banku Zentrala. Gero, estatu ezberdinetako Banku Zentral horren menpe daude. Eta Banku Zentrala, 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 Banku
Hemengo Banku Zentral, Espainiako Banku Zentralak edo Frantziako Banku Zentralak, guri dagokigunez, Euskal Herria, ezin dute euroa jaulki. Haiek nolabait eskatu behar dute Bruselako Banku Zentralari saltzeko eta erosteko. Orduan, egon dira, maila estatalean, euroguneko estatus berdinetan egon dira zuloak. Egon dira bankuen zuloak. Eta hori da gure egoera kaskarragoa bestea baino. Noren gana jo, Espainiako Banku Zentrala edo Frantziako Banku Zentrala, baina esaten dute, guk ezin dugu zera, diru hori eman, orduan Bruselara joango gara. Europako Banku Zentrala eta Banku Zentrala esaten dute, ez murrizketa gehiago, austerietate gehiago, eta diru pizka bat emateko, hemen ikaragarria da, arlo publikoa murrizketak izugarriak, ikaragarriak. Langabezia nun nahi agertu da. Langileen alokaituak berago. Sindikatuak norazian ibiltzen dira. Ez da, haien kulpa, baina, zertxo bai ikasi beharko luketa, egoera berri honetaz. Agian, enpresa txikiekin eta hartainekin agian zertxo bai lortzeko. Hau da, greba bat planteatzen denean, greba hori noren kontra da. BBVA-aren kontra. Ahi ben izai, Orduan, Europan okertu eginda kontua. Okertu eginda kontua, Europa ez da nolabait Ipar Amerika edota Britania edota Suedia edo Australia bezalakoa. Estatu ezberdinek ez dira subiranoak. España una grande y libre. Ez dira subiranoak. Europan subirano bakarra da Europako Banku Zentrala. Hau da, dirua daukana. Hau da, bera nahi duena egiten du. Horrekin. Eta Europako Banku Zentralen atzean, ondoan edo inguran nor dabil. Goratzen bazarete, EKU baino lehenago, eta Europar moneta bakarra baino lehenago, markoa zen nagusi. Markoa da zen denbora hartan Alemaniako moneta. Eta dakizuen bezala, Alemaniako monetak zen fuerte, nagusia, potentea. Beste guztiak inguruan. Alemanek ze pentsatu dute? Hemen dakago gutxoio bat. Guztien baduzue, esportazioak eta importazioak, Europan mugitzen da, nahiko industria, mugitzen da nahiko diru. Eta asmatuko dugu. Marko kenduko dugu, eta izendatuko dugu marko barik euroa, baina gu kontratuko dugu. Europako Banku Zentralen nagusiak esaten duenean ez dakizer, handik ordu batzuetara, bator Bundesbank, hau da Alemaniako Banku Zentralak esaten duenean, kontoz ez dakizer, edo bestela Merkel, baina Merkel da bakarrik ahotsa eta esaten duena beste. Europa famatu eta ospetsu hau da, Bundesbanken pean, Alemaniaren banku potenteen pean dagoen espazio ikaragarri bat. Txollo bat aientzat. Eta berdin die. Grezia alferrak direla. Grezian ikaragarria izan da. Grezian izugarria izan da. Baina Irlandan ere bai. Baina Portugalen ere bai. Baina Italian ere bai. Baina Espainia una grande y libre ere bai. Nola da posible estatus soberano bat nolabait bere buruaz aldarrikatzea, eta gero Merkel bada hori, Merkel da bosgorailu bat. Bundesbankek eta Bundesbanken atzean ondoan inguran, berdin dio, Europako Banku Zentralak Europako jainko bakarra, esatea, zu hau, dirua nahi duzu, zure bankuak txartu egin dutelako, nahi duzu, orduan egin behar duzu hau eta hau. Eta hau dira murrizketak, dira austeritate, dira ez dakizen. Dira Mari Carmen baita, UEU-koi egurra ematea. Baita, saltza horretan saltzen da hori guztia. Hori ulertzen ez baldin badu, ezina da ulertzea zer dela eta austeritatea, zer dela eta murrizketa. Zorrak egon dira, kontua da, nork sartu da zorretan? Nork induzitu du krisi hori? Bankuak, horren desatela,
Islandia. Baina Islandia txikia da. Baina Islandia ez da estatu bat nola bai potentea, gainera ez dago euro, ondo. Grezian 17an egongo dira hauteskundeak. Badago koalizio bat Grezian, Syriza, SY-A, RIZ, eta hauek, oraintzu arte zen nahi dut, joan den aste arte, egon ziren nolabait, hauteskundean nagusi izateko moduan. Sartu dira, alemanak esan du Bundesbank eta Merkel, baina sartu dira. Sartu da, Europako Banku Zentrala esan ez, kontuz, oie terroristak dira, oiek ez dutena ordaindu behar dutena da, bankuak egin dutena, kontuz oiekin, azken hauteskunderako azken einkestak, atzo. Ez, orain Grezian ematen du eskumak erabeki dutuela, eskuma ja badauka bendikapena. Norena eta Europako Banku Zentralena eta Alemania. Claro, eskuma bai, eskumak zen nahi du, dirua emango dizu, dirua emango dizu, zenolako kondizotan. Murrizketak, ez da zenbat erreskataren zenbagarrena den. Eta orduan emango dizu. Etortzen badat, adie, 17 izango dira hauteskundeak. Sartuko balira gobernuan Sirizako hoiek, lurrikara txiki bat egongo da Europan. Eta entzungo duzuen nola, terrorista direna, eskertierra direna, anarkista direna, eta ez dakiz direna. Diabrak direna. Kontuz, baina adi. Zergatik esaten du nik interesgarria dela. Interesgarria da, ze hau ez da estatu txiki bat Islandia. Eta gainera Islandia eurotik kanpo dagoena. Barruan dago. Eta gainera zirekakoak, sartzen baldin bazarete blok horretan, hor egin dut nik gauzatxo bat, baina bakarrik datuak hartuz, haiek esaten dute nahi dutela euron segitu. Baina euron segitu, aurrerantzean, baina horren desatela zorra handia egin dutena, eta ez langileak, eta ez enpresa txikiak, eta ez enpresa handiak. Berriz, zertxo bai mugitzen ari da baita Grezian edo. Adi 17an zertatzen den. Eta Europa batasunetik ez dago irten biderik. Europa da nagusia, paradisua. Euro da, paradisua. Esan dizuet, 1900 eta 80an, Stuart Holland jadanik esan zuen argi eta garbi, Uncommon Market, merkatu ez komuna, merkado inkomun, erderaz badaukazu ere bai, hori ezela merkado komun bat, hori zela enpresa handietarako eta banku handietarako esparru egokia. Puntu, aparte, bukatu da. Kontua da, horrez gain etorri dira saltxau. Nun enpresa hor daude, kontuz hor daude, enpresa handiak badaude Europan eta badago industria Europan. Baina mugimendua, hau da, saltxa nagusia, mostro nagusia finantza munduan dago. Eta finantza mundu hori kontrolatzeko ez dago bat ere politikari. Ameriketan gauzatxoak, baina Europan ezerrez. Eta eskumatarrak eta eskertiarrak eta ia ados. Dudarik gabe, ez da gauza bera maila fiskalean egoteko eskumatar bat edo eskertiar bat, egia da. Baina Hollande, Frantziako lehen ministroa, daukan esparru, daukan mugimendua milimetrikoa da. Gauzatxoak dira. Hau da, goitik dator, zer egin behar duen. Greziari datorkion moduan, edo Espainiari datorkion moduan. Noiz irtengo da, noiz lehertuko da Espainia? Laster, horren dela 3 urte publikatu nuen nik hori, eta ez da nirea, hori da Amerikar horiek eta kompainia ikusten delako, eta Italia oso txarto dago, eta Irlanda oso txarto dago, eta Portugal oso txarto dago, eta Frantzia, la grandeur de la France, hemen handia Alemania da. Txoio daukana Alemania da, eta gu guztio menpe. Eta beste batzuk dira ia koloniak, edo protektoratu batzuk. Irten bidean azte, Zer du da? Zer bide, badago, pilo bat.
Politika fiskala. Politika monetaria eta politika fiskala dira txanpon bereko bi aldeak. Hau da, politika monetario subirano batek esan nahi du norbera badaukala moneta propioa eta jaulkitzeko nahi duen beste. Orduan, zertarako bonoak eta zertarako zor publikoa. Orain, ari naiz, Suedia, Austriaz, Britania Handiaz eta Estatu Batuaz. Zertarako bonoak eta zertarako zor publikoa baldin eta zu badaukazu moneta jaulkitzeko. Hau da, dolarra jaulkitzeko. Badakizu nola jaulkitzen diren monetak, konputagailu batekin. Hemen daukazu banku zentrala eta hemen daukazu altxor publikoa, tesoro publikoa. Prun, honi ematen dio horri eta tekles. Zenba balio du? 0 patatero. Hori da, hau da mezu nagusia gure. Hor ikusi duzu denbora guztia, hemen de. Modern Money Theory. Euskaraz, teoria, diru teoria moderna. Arlo teorikoan dagoen gabezia apartekoa da. Apartekoa da. Eta nola ez dakigu zer den dirua, eta nola funtzionatzen duen dirua, diruaren gainean botere daukatenak, hau da, bankuek egiten dute nahi dutena. Eta segituko dute egiten nahi dutena. Harrigarria da, nire ezagunak edo, ni maizutxat dauzkaten horiek, hilo amerikarrak, ipar ameriketakoak, australiar bat, horiek daukate nolabait estatu normalizatu batzuk, nun subiranoak diren, badaukate jaulkitzeko moneta, baina, karo, zutan daude, urteak dara matzate, urteak, 50 urte publikatzen liburuak, artikuluak, webguneak, dena, kasurik ez. Hori gogorra da, Hau da, oso gogorra da, orain pizka bat Bilbon gaude, izan gaitezen pizka bat Bilbokoak. Oso gogorra da jakitea, zer koño gertatu den, parkatu koño itxa, zer koño gertatuko den Espainoa grandi libre, eta baina argi dago zer gertatuko den, baina oso argi. Baina oso argi. Zapatero hor, Rajoy egon edo Ixa egon. Oso argi. Ez dago nolabait horren aurrez, nun entzuten da beste diskurso ezberdina. Eta diskurso entzunda ere, nun daude Islandian egon diran muten esateko, nahiko, ez dugu ordainduko. Ez dugu nahi ordaindu. Zergatik, zuek sortu duzulako krisia, zuek egin duzulako zuloa. Niretzat argiago ezin, ara, ilunago ere ezin, nun daude eskerra, nun daude jendea, nun dago horren aurrean zerbait egiteko aritzen direnak. Euskal Herrian, Euskal Herri osoan, Espainoa grandi libre, la grandez de la France horretan, Europa, nun daude? Gogorra da, Politika fiskala batera egon behar du politika monetariarekin. Orduan, esan baldin badut, nolabait, industria mailan, atorkigula, nolabait, historikoki, alako deshomogenetasun hori, hau da, enpresa txikiak eta ertainak, eta gero, enpresa erraldoiak, irtenbidea topatzerakoan, gehien daukana zer gandiago. Hau da, enpresa ertainak eta Amerikar goiek izaten dute enpresa ertainak eta txikiak ez ordaintzeko, eta langileria ez ordaintzeko eserrez. Hori da, nik uste pixka bat eskarra esatea, Baina eman dezagun, ez, ordainduko dugu, langileo, ordainduko dugu ere bai enpresa txikiak, eta enpresa handiak, enpresa ertainak, baina enpresa handiak, baina moskin ederrak espekulazioetatik atera duten moskin ederrak, horiek ez dute ordainduko, eta hori kontrolatu behar da, eta ordaindu behar da, orduan, zerga progresiboa aipatzen da askotan, bai, zerga progresiboa, baina batzuk ez da ordaindu ere ez. Zeintzuk, paraizu fiskaletara eramaten dituzten diruak.
Zergatik ezin da kontrolatu paradisu fiskal horietan dauden dirua norena den eta ez dakiz zer. Lege esaten dute ezin dela, nola esaten dute? Ez dakigu nortzuk direnela. Izen eta bizenarekin. Hau da, dirua ez da airetik desagertuz. Hau da, aktibo bat jartzen baduzuk hemen banku horretan, pasio batean egon da, hemetik ara joan da. Hori badakigu, hori da bi eta bi, minus bat eta plus bat. Berdin zero. Baina plus bat daukana, nondik atera du hori? Ezin da kontrolatu gauza hori? Zertarako bali dute demokraziak, ez bada kontrolatzen bankuekin eta diruekin segertatzen den. Eta gero, okerrena, berriz, baina okerrena, krisia induzitua, krisia sortu, sortarazi, eta gero banku zentralak, hau da, guztiok ordaintzeko haiek egin dutena. Islandia, txikia, baina txapo. Berriz, Islandia ez da nolabait paradiso, baina gutxinez esan dute nahikoa dela. Nahikoa dela izango balira gai greziar hauek, zirizakoak eta abarrek egiteko, gauzatxo bat egongo litzateke nolabait Europan. Orduan, politika fiskala aurrerakoi progresibo bat. Eta politika fiskalarekin batera, berriz, langile, enpresa txiki, ertaina, langabetu eta jende xeen artean akordio estrategiko bat. Hori da niretzat, Euskal Herri independentziarako bide bakarra. Bakarra. Beste guztia, hitzak. Europan, Alemaniaren rola ikusi du. Alemaniaren rola argi dago. Alemanian izan du txollo bat, baina ikusi du asko sobeto izango dela, moneta bakarra edukitzea, euroa, eta haiek bigarren zera, eskututoki, eskutia ez normalan, kontrolatzea segertatzen den eurorekin. Euro da, marko kamuflatu bat. Markosen, Alemaniako moneta, Europar batasuna egin baino lehen. Baina haiek agintzen dute, haiek esaten dute. Zuek adi, irakurtzerakoan zer esaten duen Europako Banku Zentralako nagusiak, eta urrengo egunean Bundesbankeko nagusi batek, edo Bundesbankeko batek esan du. Bueno, esan du hori, baina esan ez zuen beste gauza bat, eta ez dakiz eta ez dakino. Bonoak. Bonoak badaude, esan dut, ez dauka inolako zentzurik bonok erostea, edo zor publikoa luzatzea, ez dauka inolako zentzurik subirano diren estatutan, kasurako Australia, Kanada, Britania Handia, Suedian edo estatu batuetan. Baina hemen ezberdina da. Estatuak dira, baina ez dira subiranoak. Eta duan, zor publikoa luzatzen dute. Madrilde botatu dezake zor publikoa. Eta zor publiko hori eta bonoak ere bai. Eta bono esaltzeko. Bueno, bonoak. Mosler, nire irakasle batek esaten du, bono barik, hau da, zor publikoa usatu barik, eta zor publiko hori merkatu jarri barik, Mosler bonoak. Mosler bonoak zer dira? Horiek dira, saldu egiten dira, eta erosi egiten dira, baina nolabait presio nominala ez da aldatzen. Orduan, presio nominala ez da aldatzen, orduan, berdin dio merkatua zer egingo duten. Berdin dio espikoalizazioa zer egingo duten. Zezu badaukazu bono hori, bete balioko zaizu gutxienezko gauza hori. Eta gainera, berak zaten du, bono horrekin, nork bere estatuan zergak pagatu dezake. Dirua da, zergak pagatzeko tresna. Orduan, estatu subiranoak esaten dute, dolarren bidez ordainduko duzu. Eta orduan, dolar martxa jartzeko estatu batutako banku zentralak. Nola jartzen dute martxan horren beste dolar? Teklatu baten bidez. Teklatu baten bidez nor da bakarra Europan egin dezakena. Bakarra, nor da? Europako Banku Zentrala. Beste guztiak hoien menpe daude. Bankuak, Europako Banku Zentral ezberdinak, Frantziako, Espainiako, eta gobernuak. Orduan, zentxo horretan esan dut nik, hiperjainkotu dugula guk Europarro, hiperjainkotu dugula Europako Banku Zentrala. Zepera da independentia den bakarra.
inun gertatzen ez dena, eta berak esaten du nahi duena, eta bada espada, okertzen baldin badago gero atzean Alemaniako esateko kontuz hau eta hau eta hau. Udan bonoak erosita saldu egiten dira, eta badago orain gauza berezi batzuk, prima de riesgo, arrisku saria, eta nola Alemania ongi funtzionatzen du, Alemaniako bonoak 10 urtera, 1,5, eta Espainiakoak, 1,1, eta Espainiakoak 1,5. Batetik bostera, orduan 400 da diferentzia. Eta biak 500, eta biak 600. Hori da aldagai utz ezertarako balio ez duena. Bakarrik esateko, zein den gure menpekutasuna Alemaniarekiko. Ez Europar Banku Zentralakiko, Alemaniarekiko, eta Alemaniak esango digu, zure arrisku saria, zure prima de riesgo oso altua da. 500 eta piku, 600 eta piku, orduan zetekin behar duzu, erreskatia, eta nortzu gara erreskatia, gu, Alemaniako bankuak, eta zeu zer dingo duzu, zorra ordaindu. Eta hortarako zer dingo duzu gainera, mostu, austeritatea. Amen, Jesus. Izugarrian. Arrisku sari hori da, fantasmakeri hutsa, horrek ez dako ezer ikusirik ekonomiarekin, horrek ez dako ezer ikusirik menpekotasunarekin. Argi geratu.